daukagu EITB podcastek ipuin bat kontatuko dizu. Titiri Mari. Testua Gerardo Quintia. Ilustrazioak Maurizio Cuarelo. Itzultzailea Arkaitz Goikoetxea. Okuo Txalabartaren argitalpena. Atzo bezperako erresuman, bazen lau tximiniako gaztelu bat. Dozena bat zumardi eta putzu bat ere bai. Krokodilo gosetu eta arroak non nahi. Antxe bizi zen Titiri Mari. Izugarria atsegin zitzaion printzesari, azukre koxkorrak mauka-mauka jatea eta putzuetan goitik behera lokaztea. Haren aitari, Tartufo erregeari, grazia egiten zion. Baina haren ama, Mandolina erregina, amorratu egiten zen. Titiri Mariren ametsa beti izan zen munduan barrena ibiltzea zaldi urdin baten gainean. Mandolinaren ametsa beti izan zen alaba ezkonduta ikustea. Tartufok ez zuen deus ere amesten. Tripaz gora etzan eta zurrunga egoten zen. Gau batez, afaltzen ari zirela, Titiri Mari galdezka hasi zitzaion aitari. Handitzen naizenean, erosiko aldidazu zaldi bat. Bat ez! Ehun! Oihu egin zuen erregeak. Ez du zaldirik behar! Purrusta egin zuen erreginak. Joka dezala printzesa batek bezala! Bihar handereño bat etorriko da gurera jokamolde egokiak irakastera. Baina Titiri Marik ez zuen ura jasateko asmorik. Eta erabaki zuen, ies egitea atzo bezperatik. Urrengo goizean, oilarra kukurruku jo aurretik, zapata pare bat soinean, motxila bizkarrean, eta azukre koxkor mordoa aldean, hanka egin zuen ziztuan. Erresumaren mugaldean, asto bat aurkitu zuen errekasto baten ertzean. Animaliak azaldu zion, ez zeukala izenik, eta Titiri Marik esan zion berak bazuela, izen bat, opari egiteko. Baina ordainetan, berekin joateko. Zein? Galdetu zuen astoak. Bufaldino. Atxekin aldozu. Astoari zoragarria iruditu zitzaion, eta abian jarri ziren biak. Titiri Mari zorion txuzi joan txistuka. Eta izen berria bere ganatuta, Bufaldino ere bai dotore, bere poza ezin gorde. Handik gutxira, mendi baten tontorretik, etzidamuko erreinua begiztatu zuten. Gaztelu bat zeukan erdian, baso zinguratua, eta lorategi bat tximeletekin. Iritsi bezain laster, Godofredo erregea aurkitu zuten, mukillarioan negarrez. Ze gertatzen zaizu, maiestate? Galdetu zuen Titiri Marik. Beti janta, beti gozek. Alaba eraman dit, Gwendolina. Esan zuen erregeak. Eta Godofredok, erabat ikaratuta, munstruari buruz zekiena kontatu zien. Leize batean bizi da mendian. Beti dara masoinean jertze urdin bat, dena zikina eta urratua. Pikor bat dauka sudur puntan, eta goseak badago, gorritu egiten zaio gerota gehiago. Aur potolotxoak gustatzen zaizkio gehien, baina besterik ezin badu aurkitu, argaltxoak ere irensten ditu. Ba, zerbait egin beharko dugu. Esan zuen Titiri Marik. Biharamunean, Gwendolina askatzea erabaki zuten Titiri Marik eta Bufaldinok. Antxe aurkitu zuten, beti jan eta beti goze, aritz baten itzalean, txirula jotzeko ahaleginean. Haren trebezia ikusita, belarriak estali zituzten astoak eta printzesak. Harengana joan, eta alaxe esan zion Titiri Marik. Aurra
Gizonak jateari uzten badiozu eta Gwendolina itzultzen badiguzu, nik erakutsiko dizut jotzen. Baina aurrik jaten ez badut, goseak hilko nau. Deiadar egin zuen munstroak. Barazki jale egin zaitez? Nire osaba Felizian olegez? Proposatu zion Titirimarik. Eta zera emango dizut, jertxe berri bat. Denbora puxka bat bazeraman munstroak jertxea aldatu nahian, eta poze zoratzen onartu zuen. Titirimarik bostekoa eman zion esku handi eta iletxuari. Eta Bufaldinok isatxa bostalditan behera jaitsi, eta beste bostetan gora altxa. Berehala joan ziren Gwendolinaren bila, eta aurkezpenak egin ondoren, astoak, munstroak eta printzesek bideari ekin zioten Etzidamurantz. Gwendolina aurrean zihoan, eta Titirimari atzean. Zein usain ona daukazun? Xuxurlatu zuen Titirimarik. Azukre kolonia da. Esan zuen Gwendolinak. Une horretan, aizekirri jostalari bat sentitu zuten, eta kilimak egin zizkien pentsamenduan. Hain zihoazen alai eta pozik, azkenerako galdu egin ziren. Betilan da Betigose eta Bufaldino egurbila joan ziren. Printzesak arresi baten ondoan eseri ziren, eta berriro sentitu zuten aizekirri jostalari ura. Zer izan ote da? Pentsatu zuen Titirimarik Gwendolinari begiratzen ziola. Zer izango ote da? Pentsatu zuen Gwendolinak Titirimariri begiratzen ziola. Eta irribarre egin zuten biek. Astoa eta munstrua besoak bete egurrekin iritsi ziren eta sua egin zuten. Afaltzeko bazituzten sasi batzuk masustak hartzeko. Ilargi biribil eta ederra ageri zen zeruan. Tortilla bat dirudi. Mintzatu zen Titirimari. Bai, hala dirudi. Esan zuen Gwendolinak. Ondoren lotara joan ziren. Astoa eta munstroa aritz baten azpira. Eta bineskatoak arresiaren beste aldera. Gau hartan, printzesek amestu zuten Bufaldinori egoak sortu zitzaizkiola. Eta haren bizkarrean jarrita, herrialdea zeharkatu zutela eta dena egan zebilela. Eta han behean, mundua txikia zela, txitsirio baten eran, eta jendeak zera esaten zuela. Bebola! Astoan! Malda batean behera pirritan joan, eta Trampitoren ametxera heldu ziren. Joaniko Berbalapiko bizi zenan. Hitz asmatzaile ospetsua. Ark asmatuak ziren, txutxu mutxulo, rapeta plan, ikimiliklik, tantarantan. Bapatean, letrapila baten artetik irkentzen Joaniko Berbalapiko oiuka. Sartu dut hitz bat, denak barrez jartzeko. Zei? Galdetu zuen Titirimarik. Trukulutru! Eta printzesak barre algaraka hasi ziren. Trampitoren ametsa utzi eta amets urdinera joan ziren, zeina kutxa baten barrenean baitzegoen. Begiratu zioten batak besteari, eta berriro sentitu zuten aizekirri ura jostalari. Orduan, muxu bat eman zioten elkarri, eztia bezain gozoa. Eta gero beste bat, eta beste bat. Hainbeste, jada ez ziren joan amets gehiagoren eske. Hainbeste maite minen artean, zarata izugarri batek esnatu zituen. Betilan eta Betigose, Bufaldinoren atzetik zebilen sudura gorri-gorri zuela. Titirimarik oso serio alaxe esan zion. Oroitu zaitez,
barazkilalea zara, nire osaba Felizianoren gixara. Ondoren, abian jarri ziren. Wendolina eta Titirimari, ametsa burutik ezin kenduz zihoazen. Etzekiten egia izan ote zen. Orduan, Titirimarik oio egin zuen. Trukulu tru! Beti janta, beti gose eta bufaldino, barrez hasi ziren, barre eta barre. Eta hainbeste kar-kar-kar eta kur-kur-kur ziplo erori ziren, ez iso, ez zarre. Etzidamura iritsi zirenean, udaberria zen. Godofredo zain zegoen, urduritasunak airean. Ikusi zituenean, lasterka abiatu zen eta musuka jantzituen Wendolina eta Titirimari. Bufaldin hori ere beste bat eman zion, eta errege batek sekula musukatu etzuenez, isatxari eragiten hasi zen, lotxagorrituta eta urduri. Gero beti janta beti goseri begiratu zion Godofredok, eta antxe egin zion aurre, amorruz eta haserre. Munstruarekin zer nolako tratua egin zuten kontatu ondoren, Titirimarik eta Wendolinak erregeari esan zioten maiteminduta zeudela eta ezkondu egin nahi zutela. Zertxobait nahasita gelditu zen Godofredo, baina zoriontsu. Eta errege segizioari agindu zion, has zedila ezkontza prestatzen. Eta ospakizunaren erdian, antxe azaldu ziren Tartufo eta Mandolina. Titirimari ikusi ala, beste printzesa batekin ezkontzera zihoala, rapeta plan erori zen Mandolina, antxe, ziplo. Erregina bere ala altxatu zen, baina berriz rapeta plun erori eta muturrez aurrera joan zen lurrera. Eta zazpi aldiz berdin, Arik eta Baldea bete urrotz bota zioten arte, bere onera etor zedin. Orduan, amarengana hurbildu eta oio egin zuen Titirimarik. Trukulu tru! Barre eta barre hasi zen Mandolina, etzuen betiko erregina apainaren antzik, oio pinpirin batena baizik. Familiako lotura berriak ospatzeko, Godofredo eta Tartufo paseo bat ematera irten ziren tximeleten lorategian zehar. Beti jan ta beti gose, etxeko jostunaren gana joan zen, eta jertxea estreinatu bezainagudo, arro baino arroago txirula eskolak hartzen hasi zen. Eta Titirimari eta Wendolina, igo bufaldinoren gainera, eta amets urdinaren bila abiatu ziren, kutxaren barren barrenera.